Apa, Joseba, aspaldiko, zer moduz, hemen gaude berriro, Lazkaon, Amatrien fruta dendan, eta bueno, uda aurrera doa, eta bueno, orain gontan, udako fruta berriak erakutsiko dizkizuet. Temporada oaintxe hasi berri da, eta bueno, oaingoz guztiago ditugu, eta aurreago gehiago ere izango ditugu. Euskagu ja nektarinak, melokotoi gorria, horia, paraguaioak, gereizik, albertxikoak, meloia, sandia, arandanoak, eta nola ez, bertako tomateak. Eta beraien berezitasun batzuk ere kontatuko dizkizuet. Bueno, hasiko gara brinoiekin, bale? Ikusten duzuten bezala, hemen betiko bi klasa ditugu. Haragi txuria eta horia. Oso ona dira digestio egiteko, komunea joteko aproposak, eta diabetesentzako ere aproposa dira. Beitu, hau da, haragi txuria, eta hau izango litzateke, haragi horia. Orain gontan, melokotoiak, horiak eta gorriak. Eta melokotoiak ere dauzkate mineral asko eta vitamina asko. Osea, oso osasungarria dira baita ere. Ikusten duzuten bezala, horia, eta hau gorriago izango da. Albarikokeak oso osasungarria dira, tromboak prebenitzen ditu, tensioa regulatzeko ere oso aproposa dira, eta intestinentzako ere oso onak. Eta anekdota txiki bezala, gu txiki ginenean, albarikoken ezurrekin txiribituak egiten genituen. Albarikoka jaten dezutenen, barruko zurra gorde, punta limatzen dezute, edo harri batekin, edo lima batekin etxen, eta barrun, gelditzen den haragi pixiador kentzen dezute, eta ja, behin ustuta gero, txiribituak gelditzen da. Nola ez, paraguaioak oso fruta arrakastatxoa da, zatik oso goxoa da, ur asko du, jateko erreza da, ez da pieza oso handia izaten, eta orduan, edozein momentutan jan daiteke, eta oso osasungarria, eta temporadan zehar, baridade gehiago izaten dira, hau adibidez barrutik txuriagoa da, beste batzuk daude horiagoak, beste batzuk daukate azala brinoia bezalakoa, eta hori temporada aurrera di joan eran, hasiko dira etortzen. Eta nola ez, udarako fruten erregina, gereizi. Hauek, ze esan, ikaragarriena daudela, asko saltzen dira. Hau, behintzate, suerte handia daukagu, zatik hemen Euskal Herrin ere ekoizten dira. Eta, txoriek jan aurretik norbaitek jateko aukera izaten badu, oso onak. Nola ez, arandanoak. Fruta hau, orain dela urte oso gutxi hasigea saltzen, dia jateko momentuan gozoak eta gaxi puntu batekin. Gehien bat jaten dira jogurrekin, ensaladatan baita ere, nik horrela jaten ditut, gordinik, ez daukate inungo ezurrik, eta umentzako oso egokiak dira. Meloiak eta sandiak, hauek dira, bizitza guztien ezagutu ditugun frutak. Udarako aproposenak, zatik oso urtsua dira, oso errez jateko, etxean gordetzeko ere, irikitzen ez dugun bitarten edozein tokitan mantendu daiteke. Meloia sandia baino gehiago saltzen da, hemen ohitura gehiago dago meloia jateko. Eta nola ez, bertako tomateak. Denok pentsatzen dugu barazki bat dela, baino fruta bat da. Udaran ensalada fresko bat egiteko, aproposak, beste plater batzuetan ere erabili daiteke. Jendea deseatzen dauz, eta hemengo tomatea, hemen beti eukideu el dios de los tomates, ez? Berosko egiten duenean, fruta bat jatea asko zere hobea dela, zatik likidoak ditu, azukreak, edozein momentutan jan daiteke, beti izaten dena bostegunean. Bostegunean askotan, igual gehitxo da, baina 2 edo 3 behintzat ez dago gaizki. Hau izan da, udarako fruten aukera, eta hemendik aurrea, aukera gehiago ere izango dugu, eta hori, hemen gaituzue, Lazkaoko Amatrien fruta dendan, baita ere azoketan Bilabonan, Hernanin, Mutrikun eta Azkoitin. Joseba, hurrengora arte!